Michel printzipioak deitutakoetan azaldutako konpromisoek zuzenduko dituzte elkarrizketa eta arlo guztiei buruzko negoziazioa. Gai politikoak konpontzeko, soilik bitarteko demokratiko eta baketsuak erabiltzea. Alderdien arteko negoziazioaren emaitzetan edota negoziazio prozesuaren norabidean eragiteko asmoarekin egindako indarkeriaren erabiderari edo berau erabiltzeko mehatxuari aurkakotasuna agertzea. Alderdien arteko negoziazioetan erdietzitako akordio oro errespetatzeko konpromisoa. Era berean, akordioen alderen bat aldatu nahi izanez gero, soilik bitarteko demokratiko eta baketsua erabiltzeko konpromisoa. Akordio politikoak lantzeko, negoziazio prozesua eragile politiko, sindikal eta sozialen egitekoa baino ez da izango. Elkarrizketa politikoaren edukiek, Euskal Herriko kultura politiko guztiak barne hartuko dituen akordioa izango dute helburu. Horrela, Euskal Errealitate nazionalaren eta erabakitze ahalmenaren onarpena, barne eredu juridiko instituzionala, estatuekiko lotura mota, independentzia barne, eta herriak duen borontate demokratikoa errespetatzea hartuko ditu kontuan. Aitortza. Adiskidetzea eta erreparazioa gatazka politikoa eta jatorri guztietarako bortizkeriek eragindako biktima orori. Gaur egun, gizarte ereduaren erruz, emakumezkoen eta gizonezkoen partaidetza ez da berdina. Hori dela eta, emakumeek sujeto aktiboak izan behar dute konponbidean. Gatazka politikoa hurbiletik ezagutu ez ezik, horren ondorioak jasan ere egiten baituzte. Duela gutxi arte, jasan ezina zen bidaia. Iristea baino besterik ez genuelako espero. Gozamen bihurtzen ari da. Bilakaeraren eta argitasunaren gozamena. Honekin gauza garrantzitsua ari gara elikatzen, gure ametsa. Borrokaldi ona norbere ametzen izenean bidetutakoa da. Gure barnean, estanda egiten duenean, gaztetasunean eta bere indar guztiarekin, balentria handia dugu, baina oraindik borrokatzen ez dugula ikasi izan dezakegu. Alegin handiaren ondorioz, borrokatzen ikasten dugu, baina ez lehenbesteko indarrarekin. Horregatik, gure buruaren kontra aritzen gara, eta gure etzaitik gordinenak bihurtzen gara. Gure ametsak, umekeriak zirela sinistuarazi, egi bihurtzeko zailak edo errealitatearen aurrean, gure ezjakintasunaren fruitu zirela esanez, lasaitua aurkitu nahian aritzen gara. Gure ametsak suntsitzen ditugu, benetako borrokaldiarekin lanean jarraitzeko beldurra dugulako. Gure ametsak hiltzen ari garenaren lehen sintoma denbora falta da. Pertsonarik lanpetuenak dira behar guztietara iristeko denborarik gehien aurkitzen dutenak. Ezertara iristen ez direnak ordea, nekatuta edo eguna laburregia dela kexatzen ari direnak izan daitezke, euren ametsei aurre egiteko bildur direnak alegia. Gaur-gaurkoz, aurrez aurre daukagun itxaropen giroa eta marko berria indartzeko loaldian iraun duten ametsak esnatu, denak batu eta martxan jartzeko bezain ausartzak izatea, baino ez zaigu geratzen. Gure herriak guztion premia du eta denon ekarpena eskatzen du. Gernika honen irudiak duen esanahia abiapuntzat hartuta, gogoeta egin eta ibiltzagun bidea elkarrekin. Hau izan da gaurko ekitaldixe, eta bueno, hemendik urten baino lehen, gonbidapen bat danoi, gaur hemen esan dana, eta benetan Euskal Herrixe, aro berri baten aurrin aurkitzen dela esan, eta hori aurra eruteko,
herritxar guztik bihurtu bida protagonista. Herritxar guztik bakotxak beran tokitxik, enbirdau biharra, benetan nahi barou, Euskal Herrixe askatasunea eta bakeruntzerun. Beraz, hoxe, bakotxak beran esparrutik, beran ondarrari ipiniz, aurrean.